Aurreko urteko martxoak 3 bezperan, pintada bat egin genuen Gasteizko Zaramaga auzoan. Igande gaua zen, eta bertan sartu nahi izan genituen, astean zehar kabitu ez ziren guztiak. Barre delirante eta kearteko eztabaidekin bete genuen denbora alde zaharrean. Pintada egiteko ordu egokiaren zain. Hurbildu zitzezkigun giri batzuk guiz eske. Keba, we don't have. Bihar, aniversario de Matanza de Obreros. Geroko poteoan fijo, esan zuen batek. Matanza de Obreros. Ze jartada berez, esan genuen. Baina errealitate krudela hori da. Aitona Monek eta guraso kontatuta iritsi zaigu duela 50 urte gure kaleetan gertatutakoa. Hiri guztia geldituta. Fabrikak, auzoak, eskolak, denak greba orokorrean. Hiriko txoko guztietako langileen asanbladak, eta fabriketako piketeak, eta poltsa hutsen martxak, eta resistentzia kutxa, eta kaleak erretzen gazteak. Gasteiz, sutan, eta gure klasea antolatuta goia jotzen. Eta hor, estatuaren aurpegi gordinena. 5 bala bihotzean. 5 arantza, Zaramagako auzoaren bihotzean. Tiroz moztu zuten, ogi eske hasi eta iraultzaz hitz egiten hasia zen mugimendua. Beldurtu ziren, beldurtu genituelako. Baina orain ahaztu zaigu beldurgarriak izan gaitezkela. Ahaztu zaigu gauzak zeinen aldakorrak diren. Gaur ezinezko dirudiena, posible izan daitekela bihar. Posible izan zelako atzo. Honi buruz solastu ginen zuritoa bukatu bitartean. Baina askoz modu ez epiko eta interesgarriagoan. Hango ez eta hemengo ez, lehengo ez eta oraingo ez, horrela joan zitzaigun denbora, biharko egunean ondo sartu arte. Adostua genuen orduan, motxila pisutsuak hartu, eta bizikletan jaitsi ginen Zaramaga auzora. Bertan genuen zain, 5. laguna. Gehiago luzatu gabe, hasi ginen. Martxoak 3 erraldoi eta handia. Bandera gorria eta sua, spray boteak, sugeak bezala. Asaldatu zen bizilagun bat, gure pieza ikustean. Baina larritu zen, ez el 3 de marzo, erantzun genionean oiuka. Barkatu, jarraitu gazteak. Eta altxatu zigun ukabila. Bukatzea argeundela, argi urdina ikusi zuen batek urrunetik. Polizia, korrikatera ginen algenuen moduan. Polizia atzetik. Handik eta hemendik, ladriluzko bloken artean itzal bihurtu ginen. Itzal bihurtu eta desagertu. Denok lortu genuen etxera salbu iristea. Emotikono batzuekin erantzun genion elkarri. Dena okei. Biharamunean itzuli ginen martxoak 3 plazara. Bertan genuen zain gure pareta. Lema besterik ez zitzaion falta. Bart jasotakoaz hitz egin genuen. Poliziaz eta bizilagunez. Gogoratzen ez genituen detaiez, elkarrekin oroitzeaz. Hitz egin genuen bizi izan ez dugun iraganaren pisuaz, gure garai desertikoaz, garai tragiko egia begira geratzeko. Kafe hartu genuen partidu parlamentarioen omenaldia bukatu bitartean. Gora langileon borroka, esaten zuten, baina ez genien sinesten. Aspaldi utzi genien sinesteari. Kafe hartu genuen, haien lore banaketa bukatu bitartean. Zipaioen kotxe bat zegoen justo paretaren alboan. Hasitakoa bukatu bar genuela adostu genuen bart. Atzoko paretan gaurko lema. Esaten genuen, gaur bizi gara. Ez gaitu iraganak itxutzen. Gaur bizi gara. Baina ez dugu ahazten. Martxoaren 3an, alaxe idatziko diogu biharrari. Borroka ez da eten. Gazte arrunta naiz ni, lanaz nazkatua,
Lanerako bizi naiz maitia, gaizki pagatua. Legeak egin dira, nagusien alde, herriarentzat baina maitia, sekula ez daude. Ez oso zuria ez, nik ez dut lan egingo ez. Ez oso zuri hori ez ez, nik ez dut lan egingo ez. Lan egin beharraz gain, ez omen dut ezer. Beharraz diar dute maitia, ta eskubideak zer. Baina lanaren kontra, elkartuko gara. Jendearen indarra maitia, elkartasuna da. Ez oso zuria ez, nik ez dut lan egingo ez. Ez oso zuri hori ez ez, nik ez dut lan egingo ez. Bakeraren kontura, egiten da tiro. Askatasun osoa maitia, eskatu aldiro. Bake aldizu zara, zintzo eta oso. Egin egan gurekin maitia, bakearen uso. Langileen azara maitia, bakearen uso. Ez oso zuria ez, nik ez dut lan egingo ez. Ez oso zuri hori ez ez, nik ez dut lan egingo ez. Ez oso zuria ez, nik ez dut lan egingo ez. Ez oso zuri hori ez ez.